Bai, mila esker legebiltzar burua. Bueno, gaurkoan tramitazio luzeko lege bati emango diogu amaiera. Gazteria legea ez da ordea lege soil bat. Titular asko eta asko ikusi ditugu gutaz hizketan, gazteon bizitzak okerrera egin dutela adieraziz behin eta berriz. Baina gu ez gara inoren gazteak, eta herri honetako gazteria osatzen dugu guk. Prekaritatea emantzipatzeko aukera eza, gure bizitza proiektatu eta eraikitzeko aukera apurrak dituzten gazteria, hain zuzen ere. 1986. Urtean jaio nintzen ni, 21. Mendearen atarian eta 20. Mendearen ondarretan. Bi mundu gerra, estatu golpe fasista bat, 40 urteko diktadura, errepublika bat, 10 gatazka, eta herri honen ilusioa herri izateko, pasioa bizitzak bizitzeko. Hori dena pasada aurreko mendean. Gure ordea etorkizuna irudikatzeko gai izango zen belaunaldia, esan ziguten edo hala deitu ziguten. Moduren batean oparutasunean biziko zena edo hala irudikatzen zena behintzat. Nork esango zigun ordea gaur, 25 urte ditugun guztioi, guk krisi ekonomiko oso larri bat jasango genuenik, pandemia mundial bat, edo Europa oparo eta marabilloso deitu zaion horretan gerra bat biziko genituenik. Nork esango zuken, bere gurasoak baino okerrago biziko zen lehen belaunaldia izango zela gurea eta horretara kondenatuta gaundela. Inortxok ere ez zuen hori asmatu ahal izango orain dela urte batzuk. Izan ere, helduek zin egin ziguten mundu hori ez da gaur-gaurkoz existitzen. Gure bizitzak arautzen dituzten normak eta legeek gure ongizatea denon bizitza duinak bermatzeko gaitasuna eta ambizioa behar dute izan. Baina aspaldi ulertu genuen sistema honetan dena aldatu ezean gu behintzat ez garela kabituko. Eta horregatik argi daukagu gazteen egoera muga guztiak gainditzen ari den honetan, orain arte egindakotik haratago berritu eta eraldatzeko momentua dela. Urteak daramatza talde parlamentario honek gazteria lege baten beharra mai gaineratzen. La reivindicación de una nueva ley de juventud que diera respuestas y planteara un horizonte real, nuevo para nuestra generación, no es nueva. Y gracias a nuestra insistencia hemos podido debatir sobre una ley de juventud en esta Cámara. Una ley de juventud que teníamos claro en qué ejes tenía que pivotar. Emancipación real para todas las jóvenes, condiciones dignas de trabajo y hablar de ocio de juventud también de una vez por todas. Para ello necesitábamos formas nuevas, nuevas herramientas, otro modo de hacer política institucional, una ley que pudiese marcar una hoja de ruta para la siguiente década, cambiando la manera de hacer que se tenía hasta ahora. Es decir, ampliar totalmente el marco de lo posible, renovar y cambiar. Baina gaurkoan guk gazteria lege honi ezezkoa bozkatuko diogu, EH Bilduk ezezkoa bozkatuko du. Jaurlaritzak gazteria legearen aurreproiektua aurkeztu zuenean gure iritzi argia izan zen. Ambizioa eta praktikotasuna falta zitzaion lege horri. Ondoren eragileen norbanako eta antolakunde desberdinek egindako agerraldietatik ondorioztatu genuen lege aurreproiektuak ez zuela gaitasunik guk gazteok behar genuen tamainako eraldaketa diseinatzeko. Horregatik osoko zuzenketa bat aurkeztu genuen. Lege berri bat eraikitzeko eta behingoagatik bestelako eztabaida batzuk mai gainean jarri ahal izateko. Ez zen onartu osoko zuzenketa hori. Zuzenketa partzialen txanda iritsi zen ondoren, eta legearekin ados egon gabe ere zuzenketa zehatzak egin genizkion, zehazki 56. Horien artean ezinbestekotzat jo genituenak, legea eraldatzeko gaitasuna zutenak 7 izan ziren, eta hasieratik esan genuen zein ziren. Gainontzekoak legearen forma, eduki, estilo eta modua eraldatzekoak ziren, askoz ere deklaratiboagoak. 7 zuzenketa partzialetatik 5ek artikulu berriak sortzen zituzten, eta beste biak, bata, euskeraz ikasteko eskubidea aitortzari bideratutakoa zen, eta bestea euskal lurralde guztiekin harremana mantentzekoa eta harreman erreal hori eraikitzekoa. Gainontzeko 5ak neurri, programa eta tresna zehatzak bideratzera lortu genituen. Bata, gazteon eskubide zerrenda bat sortzea, emantzipazio eskubidea ardatz izango zuena eta horren aitortza erreal batekin. Bigarrena, emantzipazio eskubidea gauzatzeko proposamen zehatz bat, neurri eta proiektu zehatzak urtero egiteko beharra ezartzen zuena. Hirugarrena, gazteak enpleguaren arloan prekaritatea diruz ez finantzatzeko konpromisoa
bere hartzea instituzio guztiek eta gutxieneko soldataren zehaztapen bat markatzea. Laugarrena, etxe bizitza duinerako sarbidea, errazteko alokairuen prezioak mugatzea behingoz, baina baita dauden programak errebisatzeko aukera erreal bat ere, adintarte bakoitzari dagozkion kontuak kontuan izan da. Eta bosgarrena, aisialdian zentratzea. Gazteok aukera izan dezagun gure aisia garatzeko, kontzeptzioa zabaldu eta espazio berriak erabilia izateko. Baita beka eta laguntza batzuk sortzea ere gure sorkuntza prozesuak aurrera eramateko. Eta hauetan, ez da akordiorik izan, soilik eskubideen zerrenda bat sortu da, eta ez da lortu emantzipazio eskubidea blindatzea. Administrazioak eskaintzen dituen, zerbitzuen menpekotasunean formulatu da, voluntarista da beraz. Beraz, ponentziaren ostean, non lortu dira erdibidekoak? Baguk 14 artikulotan lortu ditugu erdibidekoak, baina gehiengoak guztiz deklaratiboak dira. Neurri zehatzak zehazten dituzten artikulu horiek 0 dira. Emantzipazioa bermatuko dela idatzi da, bide bat markatu gabe eta Jaurlaritzak eta bestelako instituzioek hartu beharko dituzten neurriak zehaztu gabe. Eta hau horrela da, edonork ikusi dezake. Lege ausarta eta ambiziotsua behar du gure jendartea. Guk gazteok lege on bat behar dugu eta zergatia oso erraza da ulertzen. Gure egoera gain hartzen ari delako. Urrengo 10 urteetan indarrean egongo den lege hau, euskal gazteriari beste erantzun bat emateko aukera erreala izan zitekeen. Langabezia tasa altuak, gazteena 17%-an dago zehazki, gainontzeko populazioaren 7 puntu gorago. Emantzipazioa 30 urtetan dago eta legearen helburua gainera 28 urtera jestea da. Hau da, ambizio gutxi dauka helburu horrek ja bere horretan. Emantzipatzeko kostua gazteentzat geroz eta handiagoa da. Adibidez, Gipuzkoan marka guztiak hautsi ditugu azken hilabete eta urteetan. Eta soldata miserableak, ziurtasun eza enpleguan, praktika kontratuak barra-barra eta bizitzak uneoro kolokan. Eta emanitzaken 1000 datu jarraitu nezakeen hemen gazteez hizketan orduak eta orduak. Baina kontua da, guztioni zentralitatea emango dio gaur onartuko den gazteria legeak, ba zentralitaterik ez dago elementu horietan. Egungo egoeran, etorkizunari aurre egitea izugarri kostatzen ari da. Eta etorriko dena modu positiboan irudikatzea ia ezinezkoa zaigu. Lege honek ez du gaitasunik gazteon egoera dramatikoari erantzuteko eta aurre egiteko. Antsietatearekin bizitzea, bihar ez dakizulako lana izango duzun edo zure jefeak bota egingo zaituen. Nazkatuta egotea hiri hauetan ordaintzeko moduko alokairurik ez duzulako topatzen eta gurasoekin bizitzaia da ezin duzulako aguantatu. Nahi duzuna ikasi ez duzulako eta lan bat izateko moduko karrera hori egitera behartu zaituztelako amargatuta bizizarenean, oraindik ere langabezian jarraitzen duzunean. Eta gainera pandemia mundial bat bizi behar izan dugu. Neurri murriztaileak guztiaren errudun partikularrak gu gazteok garela izan diguten politikariak eta komunikabideak behin eta berriz. Eta bai, bihar martxan jarriko da Araba, Bizkaia eta Gipuzkoan gazteria legea. Baina zer aldatuko da bihartik aurrera gazteon egunerokoan gure bizitzetan. Si queríamos darle la vuelta a la situación, este era el momento. Arriesgar de una vez a hacer algo concreto desde las instituciones para nosotras, para nuestra generación. Decirnos que sí, que las instituciones responderán como se debe, que se puede hacer política poniendo la vida de las personas en el centro, que no seremos la generación perdida, que lo que estamos viviendo efectivamente es dramático y desolador, que el empleo no es de calidad y que los políticos no seguirán mirando a otro lado, que los alquileres están por las nubes, pero que esto realmente tiene remedio. Que no es lo que hay, nos teníais que haber dicho que no es lo que hay. Y que una ley de juventud en mayúsculas tiene que dar eficaces respuestas eficaces a nuestra realidad. Podríamos aplicar todo esto, pero se ha optado por hacer lo mismo que se ha hecho hasta ahora desde estas instituciones. Gazteak erdigunera ozen oiukatzen jarraituko dugu, gure belaunaldiak beste etorkizun bat behar duelako eta mereziduelako. Martxoak 8aren astean gaude eta bizitzak eta zaintza erdigunean jarriko ditugula ozen aldarrikatu dugu kaleetan. Orain dela 48 ordu, hain zuzen ere. Euskal Herriko neska gazteen lema batek zioen bezala, zaintza ez da soldata minimora ez heltzea, kontraturik gabe lan egitea, ordutegi finkorik ez izatea. Zaintza hitz egitea, gazteok bizitza duina garatzeko aukera erreala izatea ere bada. Eta feminismoa zehar lerrokoa balin bada, eta hori guztia aplikatune balin badugu, lege guztietan ezarri beharko dugu.
Agian transcendentzia gehiegi ematen diot lege bati, edo hori pentsatuko dute hemengo askok. Baina ez ginen politika instituzionalera etorri denak berdin jarraiz ezan. Ez da dagoen apurrarekin konformatzeko ere. Gaztetasunak agian badu ilusio berezi bat gauzak pasioz egiteko gogoa. Eta hori espero genuen batzuk lege honetan. Pasioa da, hemen, exigitzea zilegi den gutxieneko hori. Eta ezin gara konformatu gazteo gazteria lege honekin. Lege honetan ez bai gara kabitzen. Egin beharko dira behingoagatik gure bizitzak hobetu eta sostengatzeko ezinbesteko neurriak. Eta hori legebiltzar honi dagokio, zuetako bakoitzari dagokizue. Gazteok oraina eta etorkizuna gara. Oraina eta etorkizuna. Eta lanean jarraituko dugu herri honek zor digun erantzun bat eman arte. Eskerrik asko. Eskerrik asko, Saez de Egilaz anderea, Eusko Abertzaleak, Gurrutxaga anderea.